Kaixo egunon, nire izena Jon da, kiroleiko begirara naiz, eta gaurko honetan koreko zirkuitu bat ekartzen dizuet etxean egin dezazuen. Gaurkoan komuneko paperarekin egingo dut, baina bueno, etxean daukazuen edo zen objektu irabili dezakezue, eta baina berdinikoa izan ez. Bale, zirkuitu honek laborik eta edukiko ditu, lehenengoa gorputzeko rotazio batzuk egingo ditugu objektuarekin, bigarrengo ariketa plantxa isometriko bat aurrekaldean objektua ikutuz. Hirugarrengoa ere plantxa isometriko bat, baina aurrekaldean daukagola objektua alde batetik bestera mugituz. Eta azkenekoa plantxa lateral bat hankak pixka bat mugituz aurrerak eta atzeraka. Zirkuitu honek lau bueltean emango dizkigu zirkuitu honek. Ariketa bakoitza 20 segunduan egingo dugu, 10 segunduko deskansoarekin batetik bestera. Eta lau zirkuituak lau bueltak segiraren egingo ditugu. Espero dut gustatzea. Hasiko gara. Segunda hartuko dugu arnasa eta berbera plazatuz kolokatuko gara da eskuarekin desplazamendu txiki bat eginez. Garantitxoa alineazioa, eh? Burua ipurde tankak, onda alineatu egotea. Lehenengo guelte eginda, bigarri guaren ikungo gora. Lehenengo ariketa, hanka gora. Besak luzen. Jazkuntak, jazkuntak, gora, dagoazen. Kuitu, kuitu. Hankak eta goraindik eta zabalago ipini. Piskat erresago dugu. Intensia dene bali bat egon ditu. Hankak itxiko ditugu. Berbera, baina, komuniko papera, desplazamendu txiki bat egin, ez? Lateralea guaz, bigarreko alde berbera.
ainatzen dugu. Gure abdomen guztia ondo estutuz. Bigarren guelta eginda. Hirugarren guelta hasiko gara. Hankagora. Kontrol guztia. Bigarren gora guaz. Belauna gora. Kuituz. Kuituz. Hemen aldegun poli... Hemen aldegun gutxina mugitzen saiatzen gara gorputza. Gure korerekin kontrolatuz. Segundo tengo la última como haciendo, así que intensidad de la vista. Y lugar de barriqueta. Estás en el manés. Moviendo a poliki. Ongi controla tus. Horrengo plantxa laterala, beste hankarekin goaz. Bi egin ditugu eskuinarekin. Horren beste biak. Ezkerrarekin. Ondo, azkeneko buelta. Bigarren bariketa. Jaukatzen bat, gutxi gelitzen da. Baina, ekipo. Azkeneko bueltan goazela, eh? Aguanta, aguanta. Kuituz. Kuituz. Azkeneko bila bakarrikan. Kolokatzen gara berriro. Bena gara gora. Nagoazen. Desplazatuz. Desplazatuz. Alde batetik bestera. Azkenekoa, plantxan ateragin dagoaz, berri dertzerrek mangarekin, aginatzen dugu, dagoaz, erdira, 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 azkeneko segunduak, erdira,